Irati, katua eta txolarrea. Aspaldian, bi erramintari bizi ziren etxola batean. Katu bat eta txolarre bat. Erramintak eta gauza erabilgarriak lantzen zituzten ondoren azokan saltzeko. Beraiekin neskatila ausarta bat bizi zen. Iratiri izugarri gustatzen zitzaion jostatzea. Goizetik gaueraino beti jolasean zebilen. Gauean, oheratzerakoan, katuak eta txolarreak ipuin harrigarriak kantatzen zizkioten. Bai, ondo entzun duzue, kantatu egiten zizkioten. Txolarreak 3 sokadun kitartxoa jotzen zuen. Eta katuak doinu misteriotsuekin istorio harrigarriak kontatzen zizkion. Eta ipuina amaitzean, holaxe esaten zion katuak. Eta egizu lo, bestela babaika etorri eta jan egingo zaitu. Egun batean, katua eta txolarrea azokara joateko prestatzen ari ziren. Irati etxeko atarira oihuka agertu zenean. Babaika naiz, babaika naiz, babaika naiz. Irati, etzazu bihurrikeriarik egin eta zaindu etxea, esan zion katuak. Azokatik, goxokiak ekarriko dizkizugu. Kantari urrundu ziren katua eta txolarrea, gurdia bete erraminta. Bagoaz azokara, gure gauzak saltzera, gero goxoki haunitz iratiri ekartzera. Iratik, katua eta txolarrea begibistan zituen bitartean, eskua astinduz agurtzen zituen. Eta justu momentu horretantxe, untxi bat pasatzen bere paretik ziztu biztian. Ei, untxi, goazen jolastera. Baina, untxia, etzi joan korrika bera bakarrik, iesi zijoan. Azeria, atzetik zebilkiolako. Fium! Ei, azeria! Azeri! Goazen jolastera! Aze neska goxoa utzi duten katuak eta txolarreak, esan zuen azeriak. Oberena alde egiten ez uztea izango da, eta zast! Bere atzamarretan harrapatu zuen Irati, eta korrika batean bere gordelekurantz abiatu zen. Baina korrika zijoanean, Iratik uste zuen azeria jolasean zebilela. Askatu, kilimak egiten dizkidazu, esaten zion Iratik. Baina azeria etzebilen jolasean. Iratik hala ere, kilimak itzuli zizkion. Iratiren jolastoiuak urrutian entzuten ziren. Katua eta txolarrearen belarrietara iritsi ziren arte. Gerturatu zirenean, azeriak Irati buruz bera zuen, hanketatik eutsita. Zuena alda, esan zuen azeriak. Jolasean ari ginen. Azeriak Irati askatu eta ziztu batean alde egin zuen. Katuak eta txolarreak Iratiri etxeraino lagundu eta esan zioten. Irati, egon zaitez geldi eta itxizazu atea. Azeriari etzaiozu aterik eriki, mota guztietako animaliak daude hor kanpoan. Hitz hauek esanda, katua eta txolarrea berriz ere azokaruntza abiatu ziren kantari. Bagoaz azokara, gure gauzak saltzera, gero goxoki haunitz iratiri ekartzera. Baina azeriak azpikeria handiz, katua eta txolarrea bidean urrundu zain geratu zein. Ondoren berriz ere etxolara gerturatu eta handik zen bilen etxolaren inguruan
Irati etxetik nola aterarazi pentsatzen. Iratik azeria leihotik ikusi zuen. Leihoa iriki eta esan zion azeriari. Katuak eta txolarreak esan didate zuri aterik ez irekitzeko. Nik zurekin jolastu nahi nuen bakarrik, erantzun zion azeriak. Zertan jolastuko gara? Pentsatu zuen pozik, Iratik. Badakit, untxiarekin bezala, harrapaketan ibiliko gara. Ni untxia eta zu azeria. Ez harrapatu. Eta Irati korrika hasi zen. Denbora luzea zeramaten bata bestearen atzetik, baina azeriak ez zuen Irati harrapatzea lortzen. Orduan, azeriak azpikeriaz, azenario bat bidearen erdian utzi zuen. Iratiri izugarri gustatzen zaizkio azenarioak. Horregaitik korrikasi joanean, bapatean bidearen erdian azenarioarekin topo egin zuenean, ez zuen bi aldiz pentsatu. Baina makurtu zenean, ura hartzeko bapatean zast! Azeriak bere atzaparretan harrapatu zuen, eta ziztu bizian bere gordelekurantz abiatu zen. Hain azkar zihoazten, Iratiri azenarioa lurrera erori zitzaiola. Itxaron, itxaron, azenarioa erori zait, oihukatzen zuen Iratik. Itxaron, hartu nahi dut. Baina azeriak ez zion kasurik egiten. Ahalik eta azkarren bere eskutalekura iritsi nahi zuen. Irati aldiz oso egoskorra da, eta horregaitik azkenean azeriari hiletatik eutsi, indartsu atzerakatira, eta azeria zuhaitz baten aurka tupust egin zuen. Irati lurrera erorri zen eta korrika azenarioa harrapatzera joan zen. Oihu eta zalaparta hauek katua eta txolarrearen belarrietara iritsi ziren berriz ere. Eta azeriari segika hasi eta horrela oihukatu zioten. Harrapatzen zaitugunean, buztana moztuko dizugu! Katua eta txolarrea Iratirekin oso serio hizketan aritu ziren. Nik azeriarekin jolastu nahi nuen bakarrik, esan zuen Iratik. Irati, azeriarekin ez da jolastu behar. Ziria sartu, harrapatu eta jan egingo zaitu, esan zioten. Irati, zintzoa izan zaitez. Katua eta txolarrea berriz ere azokaruntz urrundu ziren. Azeria bitartean neskatoa nola harrapatu pentsatzen hasi zen, eta oso azkarra zenez beste burutazio bat izan zuen. Untxiaz mozorrotuko zen. Tok, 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 jo zuen atea. Nor da? Galdetu zuen Iratik. Untxia naiz. Untxiaren itxurak eginez. Elkarrekin jolastuko gara? Iratik azeria etzela entzun zuenean atea ireki zuen. Noski, harrapaketan ibiliko gara. Zu untxia eta ni azeria. Zoaz, azkar, nik harrapatu behar zaituz. Azeriak ez zuen ezer ulertzen, eta Iratik berriz ere esaten zion. Azkar, zoaz, nik harrapatu behar zaituz, mugitu. Azeriak itxurak egiteko korrika hasi zen. Etxolari biruzpalau itzuli eman ondoren, azeriak iruzur egin zion Iratiri. Bapatean itzuli erdia eman eta zast harrapatu zuen. Ziztu bizian korrika bere eskutalekuruntz abiatu ziren. Eta Iratik oihu egiten zuen, askatu, askatu! Baina azeriak korrika jarraitzen zuen. Katu! Txolarre! Baina katua eta txolarrea urruti zeuden
iratiren oihuak entzuteko. Azeriaren eskutalekura iritsi zirenean, iratik oihuka jarraitzen zuen. Harrapatu nau, azeriak harrapatu nau! Egon zaitez isilik, buruko mina jartzen didazu, esan zion azeriak. Ez nazazu jan. Ez zaitut jango. Berotu erroskia jolasean ibiliko gara. Azeriak harrizko labea prestatu zuen. Egurrak sartu, egurrei zu eman, eta iratiri jolasa azaldu zion. Begira, zu erroskia zara. Palaren gainean erroskia baten moduan kiribilduko zara, eta nik palarekin labean sartuko zaitut. Eta gero, galdetu zuen iratik. Gero, labearen atea itxiko dut, 5 minutu itxaron, eta listo, erroskia prest dago. Baina nik ez dakit kiribiltzen. Oh! Ez dut gaur bazkaldu behar, esan zuen azeriak. Azeria, palaren gainean jarri zen, iratiri jolasa nola zen azaltzeko. Begira, palaren gainean jartzen zara, honela erroskia baten moduan kiribildu, buztanarekin burua tapatu, eta listo, ulertu duzu? Bai, esan zion iratik, ulertu dut, eta azeria palaren gainean jarraitzen zuen bitartean, iratik jolasari ekin zion. Erroskia palan jarri, pala labean sartu, labeko atea itxi eta 5 minutu itxaron. Irati itxarotera aulkian eseri zen, baina bapatean gogoratu zen, katua eta txolarreak goxokiak ekarriko zizkidaten, azokatik. Eta irati azeriaren eskutalekutik korrika alde egin zuen. Azeri, bihar jarraituko dugu, bai! Azeria, labearen barrean utzita, alde egin zuen iratik. Baina irati, azeriaren eskutalekuaren kanpoan zegoenean, esan zuen, baina ezakit etxerako bidea. Bapatean tximineatik azeria agertu zen erreta. Iratik ikusi zuenean, esan zuen, babaika etorri da, ez diet katuari eta txolarreari kasurik egin eta azeriarekin jolastu naiz, esan zuen beldurtuta. Iratik babaikaren istorioak hainbestetan entzun zituen, pentsatzen zuela katuari eta txolarrearen aholkuak ez entzuteagatik azaldu zela. Baina etzen babaika, azeria zel kiskalita erabat. Irati korrika babaikarengatik iesi, eta azeria iratiren atzetik. Ez zuen horrelako mokadutxo goxoa edo nola alde egiten utzi behar. Iratik bidean, untxiarekin topo egin zuen, bere gainean jarri eta ziztu bizian etxeraino lagundu zion untxiak. Behin etxe barruan zegoenean, iratik etxeko altzariak eta denetariko gauzak jarri zituen atean. Babaika inolaz ere ez sartzeko. Justu momentu horretan, katua eta txolarrea azokatik itzuli ziren, eta azeria etxolako atea bota nahian harrapatu zuten. Zu berriz hemen, esan zuen katuak, gurdia lurrean utzi eta amaukak jasotzen zituen bitartean. Ostiko batez, etxolatik kanpora bota zuten azeria. Haze zori jarra, haze egun ziztrina, ze gozea.
urrundu zen azeriak esati. Babaika bere etxera doa, esan zuen iratik. Azeriaren labean bizi da? Katua eta txolarreak iratiri etxera joateko keinua egin zioten. Guk irati erroskia goxoak ekarri dizkizugu azokatik. Badator txoro txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com